Emakume abertzale batza, 80 urte. Emakumeak hitza eta bizitza. Ekitaldi horrek hasiera emongo deutxe, ea beren sorreraren 80. urte hurrena ospatzeko hitzaldi, mahai inguru, solasaldi eta ekitaldei. Programa batera antolatu dabe, Foru Aldundiaren Kultura Sailak, Euskal Herriko Unibertsitateak, Arana taldeak eta Goaz taldeak, memoria historikoa ikertu eta berreskuratzeko. Kasu honetan, orain dela 80 urte, Euskadin konpromiso sozialaren bidetik joeben andra batzuk gogorarazo gura doguz. Emakumeak gizartean agarrarazi eta nazionalismo demokratikoaren alde lan egin ebenak. Jardunaldi horrek beharrezkoak dirala uste dut. Izan be, memoria historikoa berreskuratzea beti da beharrezkoa. Ostu deuskuen historia odolaz, izerdiaz eta malkoez bizi eben emakumeetako batzuk ezagutzea zor deutzego emakume abertzale batzako andrai. Eguneroko jardunean Euskal Nazioa, Euskadi, ausardiaz bizi eta erakutsi euskuen emakume guztiei. Gaurtik aurrera, 4 saio egingo dira. Emakume abertzale batza, emakumeen mugimendu aitzindari haren historian, ideia eta jardueretan ikertu daben historialari eta adituek hartuko dabe parte saioetan. Mugimenduaretako emakumeak bildu eta hasieran legearen barruan aritu ziran. Primo de Rivera militarraren estatu kolpearen ostean, barriz, klandestinitatera pasatu ziran. Geroago, bigarren fasean, gerra zibilean eta diktaduran be, klandestinitatean egon ziran. Hezkuntzan, kulturan, alkartegintzan eta euskeraren normalizazioan behar sozial handia egin eben. EAB milaka emakume abertzaleren sare lanaren eredua izan zen urte areetan. Telefono bat edukitzea eta andrak bizitza sozialean eta politikan parte hartzea hain ohikoa ez zanean. EABko emakume kultura, hezkuntza, gizarte, ongintza eta ikastolen arloan lan egin eben. Euskal emakumeek politikan izan eben lehenengo esperientzia izan zen. Bidezkoa da, 80. urte hurren honetan emakumeareek gogoratzea, eta bere lan ausarta klandestinoa izateagaitik, ia bere arriskutsua zana be gogora ekartea. Baina emakumeareek demokrazian tinko sinistu eta Euskal Nazioa aberria zala sentitzen eben. Orain dela, 80 urteko gizartean bide barri bati ekin eutxien eta datozen hilabeteetako solasaldi, mahai inguru eta ekitaldietan horixe erakutsi gura da. Emakume areetako batzuk espetxean egon ziren. Klandestinitatean bizi izan ziren. Alandabe, goitizenak erabili ebesan, irmo sinisten ebesan ideiak zabaltzeko. 20ko hamarkadako urteak ziren. Eskerrik asko, proiektu honetan lagundu eta lan egin guztioi. Eta zuei eskerrik asko. Gaur, irekierako ekitaldi honeetan egoteagaitik.